aipatu nahi dut, lagun bat falta zaigula, gure Jose Antonio Datza, eta oso garrantzitsua izan da, berak egin duen lan guztie Sagardo mundun. Bueno, eta beste gabe, Sagardo, Oierriko Sagardo iburuz, itzeiteko, bueno, aurten usta makala izan da, sagar gutxi eta gaina udale horra. Baina, bueno, Goierrin Sagardoa indartu nahien esan nahi nuke, naiz eta beterrin Sagardo eta Sagardo zalek indar eta izen handia izan, Goierrin ere gu hemen gaudela gure Sagardoa babesteko, kualitatek baditu, berezitasun batzuk, eta batez ere esan dezakeu, baridadea handie daukeu, aberastasuna handie, sagar, hemen eguzki gehiago jotzen donez, sagarrak azukre gehiago izaten do, horren ondorioz alkohol gehiago, eta hori, berezitasuna handik baditugula Goierrin ere. Edateko sagarra badu bere gorputze, aurten, garratz puntu ere bai, eta kolore ere bai. Sagardo zaleek, sagardotegik gauden egoeran egokitu ditugu, sagardotegik, eta mezu bat eman nahi dut, lasai eta jendea animatu, etorri deitzela sagardotegira aurten ere. Betire protokolok betez, neurrik errespetatuz, denoi komeni zaigula, eta animo. Eta, bueno, beste iketzait bururatzen, zer esan, eta nik aitzi berri pasauko diot. Egunon, eskarrik asko. Zuen zuten nahi nintzela, pentsatzen nahi nintzen, Jose, identifikauta sentitzen nahi zen emengo sardokin. Goxioa ba naiz, garraz puntu ere doke eta graduazio altu xamarrar. Asi que, bueno, irutzaite, egon behar deten leku naula bantxe bertan, eskarrik asko niko, nekin akordatzeatik. Egi esan nahi zait beste munduko esfuerzo bat iruitzen Goierri, bueno, Goierri representatzea bertakoa naizelako, nire izakeran dijolako, oida jende galdetzen diten bezala, zer da zutzako artea edo kultura euskera sortzea? Ba, naturala, oza, ez da zerbait erabakitzen deten aurretik eta esaten detena nik hizkuntza honetan ningu, eta naturala da, euskera nire hizkuntza dalako, eta azkenen arnasa hartzea zelako dela netzako. Eta bakasun honetan Goierri defendatzea, Goierri eta zaharro sentitzea, ba, bueno, eske barrun da maikiten zerbait da. Eta netzako gaur emeneotea oso importantea da. Horreatixe, beti baloratu izan detelako bertako produktua, beti esan izan detelako, aldarrikatu izan detelako bertan bertakoa kontsumitu behar deula, oso importantea dela guk gurea kontsumitzea. Nik eskertzen duten bezala antzokik jendez beteta ikusten ditutenen eta euskal kultura kontsumitzen dutela ikusten dutenen eskertzen duten bezala, saiatzen naiz nire burukin konsekuente izan eta hemen bertako produktua kontsumitzen. Askotan toka izan zaite kanpon bizitzea, Madrilen temporada luzekin izan ditutenetan ere, ama etortzen sardo amaretan hartuta. Beti goatzen naiz Madrilak hartzitela gazta, babarrunak, eta Goierriko sardoa. Eta beti esaten honen ama, Paco Martínez Soria bezala etortzea Madrilea, nahi genero ekartzea. Osa, kasan nahi, kanpon egon izanetan ere, hemengoa asko mireztu betela eta faltan bota izan detela. Hoxe nabarmenduko nuke, kontsumitu dezagun bertako produktua, azkenen guk itxan ez balima deu, kanpoko kingo ez duelako eta gugelako emengo erantzule haundinak. Eta, bueno, aurtengo sagarra ere, esan dezun bezala, normale baino zuko gutxigo atea izan balima zaiore, atea diezaiogun zukua bizitza honi, merezidun bezala, eta gaur egin dezagun topa bizitzagatik, otatzatarrak pasatzen nahi dela egin ezagun topa hemen gaudenu gatik, juntien agatik, baina batez ere bizitza gatik. Eskarrik asko. Gaur justu urte bete astelena zan,
Justo azte bukada hortan alarma egoeda eta jaien ez genio konzein behartzano, bai, bueno, etxen, hendi jakinga bezertzeto horren da, ni uste gaur urte bete, gu prentxaurroko agenduken, justu 25. urte horrena, turismokoa, eta hor ni uste jendea kontuatu zala azte lehen hortan, ba, lan ezintzala joan, eta kotxen, oza, kaminon kotxeik ez, eta lamuz, ez? Urte bete, eta, bueno, ez da besan beharrik, ze sektore ze sufritu den, bat ez usteala itzak eta baita alojamendok, eta ni uste gaur tokatzen dela gaur hemen, bueno, saharrut egin den bodaldi honen irekidan gade, baina orokorren bai ustela itza eta gainoeko zerbitzu turistikok, ba jendeak bertakoa kontsumitu dezala, ez? Arduraz jokatu dezala, batez, gaina ikusita nola gauden egoera, momentu honetan Goierrin adibidez, norbanako bezala eta arduraz jokatzea eta baita Dijon lekutan ere arduraz jokatzea eta inoz baino gehiago esan beharra dela, sektore behar gaituela. Bai, ostalaitzak, alojamenduk eta gainontzeko industria turistiko hortan parte hartzen duten guztiek, behar gaituztela, inoiz baino beharrezkoa dela bertakoa kontsumitzea, baki jende sekulako gogoa daukela mendin muitzea, eta batzuk itsasua ikusi nahi duela, bestek ez dakiz zer, baino alda lan behitza Goierrikoa probatzea, ez? Eta aukera asko daude, oain Euskadin muitzeko aukera dagoen honetan, eta launek edo familiarteko norbai baldin bat orkigu kanpotik, ba, hemengo alojamentutan gatu deia eta emango zerbitzu kontsumitu dezala, berdin gutako bakoitzek, aste santun eta una, ez dago une edo kosta da junbeharrik eta ezakin noa junbeharrik, bertan egatu deia jendea, eta bueno, hau ez dala bakarrik ikusi beharko da nola jarraitzen duen egoera honek, ematen donez alamuz jarraituko do bintzat urte honetan, eta bueno, ba, beti izaten die gadai batzu, ba, baten urte horren adila, urte betetzek ezagizek, ba, bueno, erregalatu ezak, Goierri nola bat edo, Goierri opaditzeko deio, ez? Da, ni uste deia baino gehiago, errugutze izango itzekela, mesedez, Goierri tarrak, askotan esaten deo, balio edan txioi eta nortasuna, eta Goierri badaukela nortasun hoi, eta, ba, ezagitegiala izurre da, baino, guain bai, dala, gadaio demostratzeko. Orduan, mezu nagusina hoi, bertakoa, kontsumitzea, eta, bueno, Goierrin dauden baitxoko jatetxe diela, zaharrotegi kasu hontan edo alojamenduk eta beste hainbat museo, ba, jendea lekoita jonda ella bintzat, ez? Bigarren di, ba, eskerrak eman, Itziberri iturtzatik, beti horren duken, da, bueno, Itziberri iturtzatik, batzua Itziberri da Itziberri, da batzutan etxeko gizatek kalte hoio zea badauke, eskerrik asko, bueno, justu urtarri jeno gabon eta itzen gendunen, ba, urtarri jen beti bezala itxeko baiezko asetxun esantzian, gero berriz fetxa jarri behar izan gendunen jundan azten, ba, korrika eta presaka baiezkoa izan zen, baki Madriden untzal, azte bukaren, Madriden, Arganda, Toledon, Zapatun korrikan etorri eta Bizkai aldeen, atzo grabazioa, gaur justu jai, baki deskatu dezula, eta ben, ba, bueno, grabazioa bihar berriteko gaurko nordez, asike, eskerrik asko, eta, bueno, bat ez eskerrik asko, ba, bueno, ba, jutezea neuzin lekutan, Goierriko promozioa bakiulako ino baino gehi, jota ino baino beto, eken dezulako, zuatzea neuzin lekutan, Goierri aipatuz. Eta bukatzeko, ba, bai, gaur tokatze zaiula nola baita edo elkartasun adiazpen bat, elkartasun mezu bat otatzakoei, bieltzea, gaur gaina menion beharko zuken Jose Antoniok, eta, bueno, ba, sardo gilen, eta, ba, gudan onpartetik bintzat, bai Ramon eta familie guztiedi, ba, elkartasun mezu hoi. Goierriko sardoa. Ostra, honekati bakarri unen mezi du. Eskerrik asko, garra dago. Opa,
Aupa. Ze ona. Ze ona. Kantze gutxina, mugor moztea. Zuri egitako ditu. Baina, segi da barriz.